Estatu Batuetako gazteen 87% bideojokoetan ibiltzen da. Games for Change elkarteak argi dauka bideojokoak giza eskubideak edo klima aldaketa bezalako gai sozialen inguruan gazteak hezitzeko tresna ezin hobea direla. Azken ikerketek frogatu dute bideojoku sozialetan ibiltzen diren gazteek ekintza zibikoetan parte hartze handiagoa izaten dutela. Darfur hiltzen ari da izeneko bideojokoari esker, Darfurren onuren presentzia zabaltzea eskatzen duten 50.000 eskutitz jaso dituzte etxezurian eta kongresuan. Eskutitza bidaltzea ezinbestekoa da jokoan aurrera egiteko. Irailak 12 izenekoan terrorismoaren aurkako gerra salatzen da. Jokalariek terrorista bat hiltzen duten bakoitzean lehergailu batek zibil talde bat hiltzen du eta ondoren zibilaren senitartekoak terrorista bilakatzen dira. Zenbat eta gehiago jokatu, orduan eta terrorista gehiago jokoa ezin da irabazi. Bideojoku hau 2003an bideojoko onena aukeratu zuten Games for Change elkarteak urtero egiten duen lehiaketan. Eta urtengo irabazlea Play the News albisteetara jolasten izeneko bideojokoa izan da. Joku honi eta beste bideojoku sozialei buruz informazio gehiago gamesforchange.org webgunean aurkitu daiteke. 100 joku sozial inguru daude une honetan eskuragai mundu guztian.